Bueno, hasiko naiz hitzaldi honen zergatia adierazten. Alde batetik, 2016 hor dago, eta 2013an, garren urtea, bezala, 1813ko memoriak presente egon behar duela pentsatzen dugu. Horretarako jaio zen Donostia Sutan 1813 elkartea. 2016 begira, memoria eta kultura lotuko ditugu, eta gure ekimen guztietan hau presente egongo da. Beste aldetik, historiaren manipulazioaz hitz egin nahi dugu. Horretaz, hobeto hitz egingo digu Fito. Baina, bera hasi baino lehenago, komentatu behar duguna zera da. Batzuek, guri leporatzen digute 1813 buruz manipulazioa egiten dugula. Gu ez gara izan urte hauetan guztietan sarraskiaren isitasuna mantendu dugunak. Gu ez gara izan egun folkloriko militarista soil bihurtu nahi dutenak. Guk Donostiarron testigantzak eta beste hainbat datu hartuta egia jakiten saiatzen gara. Eta jakina gertatutakoari esplikazio bat bilatzen. Eta jakina da gure interpretazioa ere badaukagula. Badirudi horrek min egiten diola norbaiti, eta hori nabaria gertatu da duela gutxi egin den azken plenoan Donostia Sutan elkartearen kontra aurkeztutako mozioetan. Mozio hauek PNV, PSE eta PPk aurkeztu zituzten bakoitzak berea eta begira zer dioten. Lehenengo PNV-ren mozioa irakurriko dut, parte bat, dena ez. Este año la Asociación Donostia Sutan ha organizado unas jornadas bajo el título de Donostia 1813 Isildutako Sarraskia, en las que el Ayuntamiento, emblema incluido, aparece como colaborador. Estas jornadas consistieron en una conferencia de título Testigantzak, impartida por don Iñaki Egaña, un homenaje en la Plaza Berria, pues así se nombra en el programa, consistente en la proyección del documental 1813 Donostia, víctima de 3 imperios, así como una exposición en las calles de la parte vieja, en la que sobre paneles Donostia Sutan daba a conocer sus teorías sobre el contexto en el que se produjo la destrucción de la ciudad, sobre la autoría de la destrucción y sus antologías con violencias posteriores. A nadie se le escapa que esta línea argumental es del agrado del gobierno municipal y tampoco se le escapa a nadie el hecho de que esta asociación siempre está entre las que reciben ayuda por parte del ayuntamiento. Hori da, importanteena, esaten duna, PNV mozioan. Gero dator, PSOEna, eta PSOEk dio: en la respuesta dada en la correspondiente comisión, la concejala de Cultura Nayara San Pedro subrayó que no hay ningún tipo de filtro académico, científico ni de ningún tipo en la publicación de contenidos de opinión en la web del Ayuntamiento Donostiarra, como el manifiesto de Donostia Sutan sobre los trágicos sucesos de 1813 en San Sebastián. Según indicó en la web institucional del Ayuntamiento, todas las voces tienen cabida, y apeló a la libertad de expresión para la publicación en la sección plaza de la web de opiniones, manifiestos y declaraciones de todo tipo y condición que hay que respetar. Diversos historiadores y académicos, como la Asociación de Historiadores Guipuzcoanos Miguel de Aramuru, han denunciado la manipulación tendenciosa y la escasa calidad académica del manifiesto de la entidad Donostia Sutan sobre la destrucción de la ciudad en 1813. Ejemplo, ninguno, para demostrar que ha habido manipulación, no cita nada. La libertad de expresión no está reñida con el rigor histórico y el relato veraz y documentalmente comprobado de los hechos, más allá de interpretaciones políticas partidistas carentes de base académica incierta, por tanto, será incierta. Es por ello que entendemos que debe haber un mínimo de calidad y rigor académico, con unas condiciones que deberían estar fijadas y publicadas por conocimiento general,
para conocimiento general a la hora de publicar manifiestos y contenidos en una web institucional como la del Ayuntamiento de San Sebastián. Ejemplo, ninguno. Adibiderik batere ez. Orduan, nik uste dute gutxienez egin behar dela da, batek, zorroztasun akademikorik ez daukala esaten denean, gutxienez, demostratu beharko luke, harako eta harako gauzak esan ditu, eta ikusten duzu. Gero, hirugarren bat, PP-ren mozioa. En los últimos años, pero especialmente en el actual, debido a la crisis económica, los organizadores están teniendo muchos problemas para poder organizar los dichos actos. Actos que sin tener un alto coste sí necesitan de cierta infraestructura para su organización. Problemas económicos que han impedido la realización de este año de parte de los actos previstos y que han estado a punto de impedir la propia conmemoración. Las ayudas de las entidades y asociaciones han disminuido y la aportación del Ayuntamiento no es suficiente para garantizar las celebraciones. Teniendo en cuenta todo lo anterior expresado, presentamos una interpelación a la Comisión de Personas del pasado 15 de septiembre para conocer las intenciones futuras del Gobierno en esta materia, en la que se nos explicó que el Ayuntamiento seguirá colaborando con las asociaciones implicadas, pero sin concretar el tipo de ayudas ni los presupuestos previstos para el año que viene. Bueno, nire ustez mozio hauek eskarrak dira, nik uste dute justifikazio jarri behar dela, zergatik ez dagoen zorroztasun akademikorik, eta demostratu dirua egon dela, eta ez dela beharren bat eman. Eta honekin, nik Fitori pasatuko diot hitza. Zein da Fito? Dara ezagutzen duzue. Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, idazlea, zuztabigile eta biologaria ere bada. Gizarte zientzien ikerketa, saiakera, fikzioa eta itzulpenak argitaratu ditu. Bere testuak beste hizkuntzetara ere itzuliak izan dira. Hona hemen kaleratutako azken liburuen artean gogoratzeko batzuk. Entsegu literarioaren bidean, 2011, burutazioak, 2011, baita ere, irakurketa dela eta, 2012, txirardegi, 2013, justizia interditaren poetika, eta kabarretara. Orain, egingo du presentazioa, liburu baten presentazioa, eta bere titulua da, Gontz Garaia. Hemen, salgai jarri duten, uste dut ez edo Gontz Garaia, denbora historikoan, galerna eguraldian, hori dena izango litzateke. Denbora, aldaketa egina da, baina ez da erraza izaten aldaketa haiei behar bezala erreparatzea, eraldaketa apalak direnean, oharkabean igarotzen diren moldaketa eta mudantzak direlako, eta gaberna sasoietan izan ezik ez dira aixe sumatzen. Aro aldaketa astintzaile horietakoa jaso den Donostian 1813 urtean eta Baionan 1814an. Obra honetan garaiura 1813-1814koan Gontz bolada izendatu dudana ikertzen saiatu naiz dio berak. Osea, da liburu bat, garai historiko konkretu batean, zaila izaten dela ekintzak ez badira oso bortitzak, antzamatea aldaketa ari dela gertatzen. Eta oso liburu politxak idatzi du, ipuinak kontatu ezin dituztenei. Gontz Garaia. Eta honekin, hitza emango diot. Eskerrik asko, Jan. Lehenengo, hasiko naiz agian zuk erabilitako mozioen inguruan hitz batzu zuekin konpartitzen. Kontutan izanik, hiru mozioak izan direla, Donostiko udaletxean, zuen, Donostia Zutan elkarteak egindako ekitaldien
kontra, eta, bueno, halako azterketa txiki batetik abiatuta segituko dut nik nire liburuaren arian, zuekin konpartitzen halako hausnarketa batzuk. Lehenengo eta behin, Eusko Alderdi Jeltzaleak planteatzen duena da, Jonek esan duen bezala, udalbatzak eskatzen diola udal gobernuari usti zaiola era honetako oroitzapen ekitaldiak bere ideologiarekin bat datozen edo gaur egun bere behar politikoak betetzen dituzten interpretazioetarako propaganda gisa erabiltzeari. Osea, nolabait Donostia hiru inperioen biktima, 1813 izandako ekitaldia beraientzat propaganda omen da. Bestalde, ikusi entzun dezuenez gazteleraz, popularrek, alegia PPek, harrigarria dena, esaten dute, hiria defendatu zuten, borroka egin zuten eta hil ziren donostiar haiek, planteatzen dute, borroka izan zela donostiarren kontra, eta donostiarrek defendatu zutela hiria, eta gero hildo beretik, esaten dute Donostiako udalbaltzak berriro ere ertzatuki eskatzen dio gobernu-taldeari areago inplikatzeko, kainoietan eta zakizer eta eta PSOEk bukatzeko, gogorrena, beraren baita, zenbat historialari eta zakizer entzun dezue, hauek, salatu talde honek, Mikel Aramburu izenekoak, manipulazio, lerratia eta kalitatea akademiko gutxikoa eta zakizer eta noski, Ernesto Asko, baina zinatuta. Harrigarria da ikustea, hirurek antzeko gauza esate dutela ez adostua dakatela, zen entzuten baldin badezue lehen ikusitako hau guztia, mota honetako zeak, esaldiak, adibidez, ertzatuki, denek esate dute gauza berdin, dena dago adostua, dena dago gaizki itzulia, por cierto, beraz, dena sortu dago erderaz, eta beraz guztiz totalitarioa da. Hau da, planteatzen dute edozein iritzi berri bat ohikoarekin juten ez dana, propaganda dela, eta azten dute historian, literaturan, eta erosen idazkietan bezala historia azkenean testu bada, idazki bada. Osea, historia aurrean daukagu arkeologia, eta historia azten da idazketarekin batera. Idazten den guztiak beraz interpretazioak baditula, bat baino gehiago, eta funtsezkoa da hori. Hauek planteatzen dute dagoena, unatzen berra dagoela, eta azkena, PSOEna, harrigarriena da, zeren eutzi egiten dio ohiko planteamendu zeari ez. Hau da, Espainiaren konstruzio metaforiko-simboliko horrek ez. Aurreko igande honetan ez, aurreko zazpian, El Paisen argitaratu zuen Álvarez Junkok artikulo bat falsificaciones patrióticas de la historia eta referentzi bezala hartzen zuen hain zuzen independentzia gerra deitu izan dagoa. Álvarez Junko pentsa zazue, eta El Paisen zer esanik ez. Ezakit Álvarez Junko esagutzen duzuen. Mater Dolorosa izeneko saiakera bat egin zuen historiari buruz. Eta, suposatzen zaio anarkismotik idazten dula, beraz ez da bate patriotikoa eta hola, baina bere tesia da, besteak, funtsezko tesia da, nazionalismo periferikoek ez direla oldartzen Espainian izugarrizko represioa ondelako alderantziz baizik. Hau da, estatuak behar adinako, Frantzian ez bezala, behar adinako indarrek izan ez dulako inguruko nazionalitateak suntzitzeko. Eta horregatik nola indarrez dauden, oraindik ere bizirik daude aurre egiteko. Orduan, estatua ez da inolaz ere inposatzailea izan, eta Mater Dolorosa horretan hori planteatzen du. Baina artikulu honetan esaten du, hitzez hitz, el nacionalismo casposo español nace con la interpretación de la guerra de la independencia. Espainian
planteamendu hori ez zegoen, ez independentziarena, ez zearena, hori da geroko idatzitako referentzia bat. Diot, El País eta Álvarez Juncos. Álvarez Junco, barkatu. Bide batez, guztiz kontra dijoa, hemengo talde politikoek, oposizioan dauden hauek planteatzen dutenarekin. Eta zergatik, zeren, bueno, hauek planteatzen dutenean, planteatzen dute propaganda ideologika, planteatzen dute zientifikasun falta eta hori ikuspegi motz batetik, eta nik esango duke funtzean desprestigiatzeko, ez? Noski, bueno, desprestigiatzeko Donostia zutan egindako lana. Bueno, horren aurrean, saiatuko naiz nire liburuari buruz halako erreferentzia batzuk emanez, eta agian ulertuko dugu hauek egiten dutena errezago. Zeren, oposizioaren planteamendua azkenean da estandarizazio simple bat, arrisku handia dakana, eta hori da normalean diskurso politikoek egiten duten. Bueno, mira, nire liburu honetan Gontz garaian, hor dakizute Gontz badakizue latinetik, goznetik, bizarra, izan ziteke. Ipuinak kontatu ezin dituztenei, Gontz garaia. Hau, nire honek ateatako argazkia da, Galerna badator Nun eta Bosnian. Hau da Mostarreko zubia. Mostarreko zubia zergatik. Bueno, lehenengo eta behin, Gontz garaia hori da, jonek esan duen bezala, Galerna garaia, 1813 eta 1813a. Nik 1813an kaleratu dut zeren, Gerra Napoleonikoak Euskal Herrian bukatzen dira 1813an Baiona erori zenean. Eta Baiona, hain zuzen ere, badakizue, azken borrokak eta inkluso rendizio ondoren, Baionak eutzi zion bereari, eta azkenean rendizioa eman zenean izan zen 1814an. 1814an behiratzen diot horri Euskal Herriko ikuspuntutik, baina kontutan izanik gauza hauek ulertzeko tokian tokiko historia alegia, historia lokala bakarrik ez dala aski. Hau da, hemen gertatzen ari zen hori, sarraski, guk deitzu dugun sarraski hori, suertatzen ari zen baita ere Europako ekialdean, beste puntan, Balkanetan, adibidez. Eta hori ulertzeko nik erabili dut referentzi bat da Ivo Andrićek, idazle garai bateko Jugoslaviako idazleak idatzitako Drina gaineko zubia. Ezakit ezagutzen duzuen, baina hortik dator Mostarreko zubia ona ekartzen da. Hau da, Drina gaineko zubian Ivo Andrićek erakusten digu nola 3 konsul elkartzen diren Bosnian, ez? Konsulak dira. Alde batetik Austria-Hungria imperiokoa, beste aldetik Napoleonekoa, eta hirugarrena berriz da, noski, Turkiako imperiokoa. Oain esaten denean, balkanizazioa, adibidez, pentsatzen da, orokorki, borroka etnikoetan oinarritutako herriak eta kulturak direla horiek. Baten batek irakurtzen baldin badu, Drina gaineko zubia, Ivo Andrićena, guztiz kontrakoa ikusiko duke. Alegia, orduan, Balkanak ziren nola baiteko elkar bizitzaren adierazpena. Nun, meskitak, sinagogak, ortodoxoak ziren kristauak eta katolikoak zirenak denak batera bizi zitezken. Zergatik gaiztotu zen Balkaneko girori, funtzean
Napoleon garaitik aurrera garatutako estatu planteamenduagatik eta estatu horrekin batera kultura mota bat ilustraziotik aurrera zabaltzen dela. Kultura hori totalitario bihurtzen denean, hau da, hemen ikusi dugun bezala mozio hauekin, bestei aukera ematen ez dietenean, bihurtzen da egun ezagutzen dugun balkanizazioa. Ipuina kontatu ezin dituztenei. For those we can tell no tale. Hau da, aurreko zinemaldian, Bosniatik ona etorri zen pelikula. Ingelesez esan dizuet, baina esan nahi du, ipuinak kontatu ezin dituztenei. Pelikula horretan kontatzen digute hango bortzaketa masiboak Balkanetako gerretan eta zehazkiago Bosnian. Ipuinak kontatu ezin dituztenei, hau da, fikzioa irakurtzerik ez dakate nentzat idatzita dago liburu hau eta badago genero bat literatura saiakera deitzen dena. Eta hori da nik hemen egin dudana. Historiaren erabileraz. Ikusten baldin badago orduko grabatuak, adibidez hemen Inglaterraren Inglaterra baino erresuma batuko bandera besterik ez da ikusten, ingelesen gorazarrez. Hau da, historiak bere erabilerarekin normalean azpimarratu egin du bide bat edo beste. Eta gure bidea zein da, hain zuzen ere, beste berzio batzuen zilegitasuna bilatu ahal izatea. Hori da, hain zuzen ere, hemen Donostiko oposizio politikoak ukatu nahi duena, beste berzioak bilatu nahi izatea. Ez dizkizuet historioak kontatuko, itengo dizuet nola sortzen den historia eta nola sortzen den zientziaren historia eta ze puntutaraino baleko gaute den. Orduan, hortarako daukagu epistemologia. Eta epistemologiak ze ikaso egiten dio? Ezagueraren prozesuari eta ezagutzaren balioari. Hau da, zerbait idazten dugunean, zerbait ikertzen dugunean, jakin egin behar dugu baleko haute den edo ez. Hortarako, funtzean, bi ardatz izan ditugu forma arazoak aztertu dituztenak, Wittgenstein, Popper, Lakatos eta testu inguruari kaso egin dutenak. Kuhn, Piaget, Feyerabend eta hori. Hau guztia, gehiagiz sakondu gabe, epistemologian ikuspuntutik, beraz jakiteko ezaguera bat zientifiko eta baleko haute den, bi ardatz dauzkagu. Bata da, euskortasuna eta bestea da anizkortasuna. Hau da, teoria guztiek berez balio lezakete eta gainera teoria bat baino gehiago behar da beti elkarren kontra jarri izateko. Baina hau naiz kanpoan Ameriketan eta sinatu dugu Euskal Herriko Unibertsitatea eta Paraguaren arteko, Paragua dago Paranan, Brasilen, Unibertsitatearen arteko hitzarmen bat. Hango errektorea da Aldo Nelson Bona. Liburu ederra daka Historia, Verdad y Ética, eta da Paul Ricoeurren epistemologiaren, historiaren epistemologiari buruz. Planteamendu hori da. Beti, teoria bat baina gehiago behar dugu, teoriaren zilegitasuna zan, hain zuzen ere, Nayara San Pedrok aldarrikatzen zuena, eta hemengo oposizio politikoak ulertzen ez duena. Epistemologiatik segituta, dauzkagu erreferentzi funtsezko batzuk. Sistemen teoria orokorra, Von Bertalanffy, bakizue, horiek dira, gauza, sistema batzuetan, esplikazio batzuk balekoak izan daitezke. Baina beste sisteman ez, adibidez, zelula bakar batean bizitza ulertzeko erabiltzen ditugun sistema balio du hortarako soilik, ez gizaki bat zer den esplikatu izateko.
Forma ikerketak positibista dozkago edo errefusatzaileak, ez? Hor forma ikerketak zer dira, alegia edozein teoriak eduki behar dula barne koherentzi bat, ez? Eta errefusatzaileak izango lukete, inkluso kontrakoa esan daiteke. Teoria batek baliokoa izango da, eta baleko txat jo dezakegu bakarrik hildo hortatik. Hau da, kontrakoa esateri baldin dago. Idealismo, Gastón Bachelard, materialismo dialéctico, Luis Althusser, historicismo común, epistemologia genetikoa eta genealogismo Foucaultena. Ezaguera zientifikoaren balioa horretaz ohartu ahal izateko teoria ezberdinak daude, baina denek azpimarratzen dute anizkortasuna. Hau da, teoria bat baino gehi behar dela konparazio egin ahal izateko. Bestela ez dago benetan baleko izan daiteken ezer, baizik eta, kasitan ikuspegi erlijioso izango ditzake, sinesmen bat, eta ez teoria bat, ez historia bat. Hor dakazute, bretza deitzen diote, nik nire teoria dakat, koska dela, hortik dator koskeroren historia, hau da, euskeraz izango zen koska dela garaian, gero teoriak sortu dira koska direla, hor San Bizenten eta horre frontoian jotzerakoan pilotan eta hola koska asko zildela eta koskera zirela, netzat koska egin zioten arresiari inglesen kainoiek, kaino ahoek egin zioten koska, eta hortik handator koskeroena, gero berriz guri askotan gertan zaigun bezala, itzulpenaz, koska bretza, ezkerian bretza koska. Haustura bada. Haustura dagoen, etenak daudenean, esan daiteke, oso nabarmena dela aldaketa. Baina nire ikerketa da, ez haustura daudenean soilik, baizikan eta hausturaren atzean zer dagoen. Eta horregatik Gontza garaia, Napoleonen garaiko hau, funtsezkoa da orain gertatzen ari zaiguna ulertu ahal izateko. Eta gertatzen ari zaiguna zer da. Europa, adibidez, izan zen amets napoleonikoa. Hitlerren ametsa izan zen. Amets totalitario bat. Baina amets hori zetorren iraultzatik, ilustraziotik. Danton eta beren planteamendutik. Asko erabiliko ditut hemendikan horrela Goiaren grabatuak, gero Goiarekin bukatu da izan. Historia noiztik hasten da, idazten hasten denetik. Historia ulertzeko normalea, erabili izan dira, Biblia, Biblos, liburua, Korana, edo Marxen kapitala, edo zera. Zein izan zen Napoleonen garaipena? Hau da Napoleonen testamentua. Napoleonek aitortzen du bere garaipen funtsezkoena da Napoleon kodigoa. Hau da, zuzenbide antolaketa berri bat. Nun harremanak moldatu egiten diran modu ezberdin batean, hau da, etena dago, eta hortikan aurrera hasten da zabaltzen aldaketa modu berri bat. Gizarte estamentala bukatze egiten da, mailak eta horiek eta mota ezberdinetako zuzenbideak desagertu egiten dira, eta bakarra da denontzat. Hildo hortatik, referentzia zentzu dira, Rancière, Châtelet, Funtzean, eta horiek erabili ditut nik lan hau egiteko. Ikuspegi aldatu egiten da. Goiak erakundutziko digu ja bere grabatuetan, ez jende printzipalaren retratuak zoilik, ez beraz noblezia edo erreferentzia, baizik eta errixea, sufrimendua eta hori guztia. Zer gertatzen ari izan, 1800-1808 bitarten, kulturan, zibilizazioan eta politikan. Funtsezkoa da Alemanian, egun Alemania esaten duguna, garai hartan 200 piko estatu txiki ziren, eta gero tartean zegoen Austria parte hori, Fichtek argitaratzen duela bere nazioari, Alemania nazioari mintzaldia. Egun planteatzen du batzeko, beraz bateginik journalizateko planteamendua.
Hegelek argitaratzen du garai honetan espirituaren fenomenologia. Zer da espirituaren fenomenologia? Esatea, azkenean historia herriek egiten dute, ez dute egiten, ez erregeek, ez jende principalak, ez nobleek, ez herriak egiten du. Hortik dator Bauerstein. Schillerrek berreskuratzen du lau kantoientako Luzernan halako herri errezi zahar bat eta Guillem Tellek egiten zuna aldarrekatu egiten du. Guillem Tellek enperadorearen kontra jotzen du eta herriaren defentsa egiten du, bere semea galtzeko zorian egon bazan ere, Fidelio, hori da kultura aldetik. Politikan, Wellington, gero Donostiaren sarraskia zuzentzea etorri izana, India zeon, subkontinentean. Luisiana, Estado Batuek erosten dute, oso gauza interesantea da historikoki. Segurazki, Napoleonek Rusian kanpaina egin ahal izateko, Luisiana Estatu Batuei saldu izan ez balio, egun frantsesez mintzatuko ginateke. Baina izan Luisiana frankofonoa zen, orduko kulturaren muina Estatu Batutan, eta saldu zioten, baina nork eman ziren dirua erosteko ingelesek. Hain zuzen ere, ingelesen bankoek, Trafalgarren porrota, ingelesen nabarmena, Imperio Germanikoen amaiera, eta hor bai, Bolivar Caracasera iristen da, hasten dela independentzia Ego Ameriketan. Hori politikan, zibilizazioen aldetikan, funtsezkoa, lurrun itsasontzia, gero trena izango zana, gehi luzaken gazen dilatazioen legea, kapitalismoaren txako bidea ireki, morfinaren aurkikuntza, beraz minaren desagerpenarekin nitasunaren garapena hasten da, morrontzaren bukaera Prusian, eta hasten da gizarte hori tinkotzeko sistema moderno bat, eta 1808-1808 bitarten Fausto Getena, Goya, Grimanaien ipuñak, hau da berriro herri literaturatik atera, Lord Byron, ezin izango genduk esplikatu Greziako independentzia Lord Byron gabe, hori kultura. Baina kultura eta politika lotuta daude, hau da, Prusia hasten da moldatzen lehenengo eskola publikoak sortzen dira, horrekin batera segurantza soziala dena Prusian, hau da, emergentea da, eta eraberean Paraguay, Mexiko, Argentina independentzia sortzen da, bitarten, urte hortan, 1808an, Gasteiz, Leipitz, Donostia, hau da, Napoleonek galdu egiten ditu, bere bataila funtsezkoenak, eta Bretania hondian miseria gorria dago, eta horrek ekarriko du jende asko armadara joan behar izatea, eta zer esanik ez, zibilizazioa, adibidez, Lamarck nolabait Darwinen aurrekaria eta hildorretatik garapen eta evoluzioaren lehenengo planteamenduak eta lehenengo makinak produzioan, ludismo makinen kontrakoak iruditzen zirena. Haiek kapitalismo hasten denean zabaltzen gara hortan lurrun makinari esker, jende askok hartzen du bidea da makinaren kontra. Hau da, makinak txikitzea. Hori izango litzake, ludisten ondorengoak izango ziren egun abiada handiko trena edo tren lasterraren kontrakoak, ludismoen bidetik joan direnak. Gontz ideologiaren erakuntza, hau da, ilustrazioa, klasizismo eta romantizismo. Normalean modu ezberdinean planteatu izan da, eta da toki bakoitzean gontz garaiaren azalpena. Hau da, ezin da ilustrazioa eta romantizismoa kontrajarri beti erakusti izan diguten bezala. Ilustrazioa da, Frantzian modu batean azaltzen zaiguna, normalean
razionalismoen ikuspuntutik, baina ilustrazioa Alemanian romantizismoa da. Orduan, funtzean zer da? Aurreko munduarekiko haustura eta askatasunaren aldarria. Orduan, hortikan sortzen dira mugimendu kultural guztiak, surrealismoa, modernismoa, nundik, romantiz deitzen den hortatik, Kantek sublime deituko zion. Zer da romantiz? Roman novela dela, esaten dute ez. Romantiz hori da, funtzean, izenda ezina, kontagaitza dena, sentimendu berri bat. Hori da, garai horretan ikusten ez dena eta zabaltzen ari dena kulturan. Goiak bere grabaduetan, behin baino gehiago, erakutsi zigun anabasa gauzak aldatzen ari zirelako. Beraz, romantiz da berezia, bakana eta singularraren birbaloraztatzea. Nitasunaren agerpena. Despotismo ilustratua Robespierre eta terroria eta ora pasa da. Orduan, hortik aurrera, nazionalismoen gorakada ikusten dugu eta klasifismoen kontra amaigabetasuna da estimatu egiten dena. Eta horrekin batera, sorkuntza. Hau da, egilea, intelektualaren irudia, garai hortan sortzen da. Goethe eta Enparauak dira lehenengo egileak. Bueno, Mozart eta ere bai izan zitekeen, baina horiek dira aurrekariak zen funtzean, azkenean intelektualak garai honetatik aurrera ziren domestiko edo morroi edo artisau batzuen azalpena, besterik ez. Hau da, ibiltzen ziren edo kapela batean apestikoekin edo printzekin edo baina menpeko jendea zen, etzan jende askea. Askeak eta nolabait intelektualen paper sozialarekin garai honetatik hasten dira zabaltzen. Egiaren eraikuntza berri bat hasten da, adibidez oso kuriosoa da, Napoleon Italian sartzen denean. Napoleonek pasa egiten du Alpetatik, biztan da, pasa egin zula mando baten gainean, ez zaldiz. Baina bere irudia da zaldi baten gainean eta da toki guztietan gehien ezagutzen dena. Orduan, berriro diot, egiaren eraikuntza. Eta honekin, bueltatu nahi dut, leheno aipatu ez dudan gauza batera. Eta da, historiaren erabileraz jabetzeko egin behar dugu jakintzaren arkeologia. Foucaultek esango zuen bezala. Atzo, berrian, irakurri dugu portadan, memoriaren arkeologia. Oroimenaren arkeologia. Nola ari den egiten, gehien batean, gerra zibilari buruz, eta gauza bera beharko genduke jakintzari buruz egin. Hau da, jakintzaren arkeologia. Jakintza dela ikusi zertan, ze testutan eta ze kontestutan oinarritzen du. Oinarria ere bat. Orduan, garai honetan, hasten da eskolastikak egiten duen zientzia eta letreen arteko haustura hori birmoldatzen, ikuspegi utilitarista batetik. Sortzen dira instituzio disiplinarioak edo giltzapenezko instituzioak. Hau da, eskolak, eroetxeak, lantegiak, kasernak, nun espazioetan jendeak kontrolatu daiteke modu disiplinario batean. Eta hori lortu ahal izateko zigor pedagogikoa hasiko da erabiltzen. Hau da, zigorra ez da izango horren beste zigor penala ordaindu ahal izateko gaizki egindakoak, baizik eta zuzentzeko bestearen hobe beharrez ditugu.
Horrekin batera, instituzio berriak sortzen direnean, giltzapenezko espazioak, denbora kudeatzeko garrantzia funtsezkoa izango da. Hau da, denbora urrea bihurtuko da. Eta dena neurtuko da denbora. Baita dirua eta gaizki egindakoa ere. Hau da, kartzelan egiten dana da denboraz ordaintzea gaizki egindakoa. Eta kobratu egiten dana izango da jarritako denboraren arabera. Orduan, horrekin batera ikusiko dugu kosmopolitismo bat planteatzen dena, baina frantsesaren ikuspegitik beti ere. Frantsesa izango da latinaren ondorengoa. Eta funtsezkoa izango da, garatu ahal izateko, bai literatura, bai ideologia, bai, Goethek ikasizun denak frantsesez, eta Herderrek, eta beraiek erabaki zuten alemanez idazten hastea. Bere erregeak ez zuen ulertu egiten. Tsar zearena, Errusiakoak frantsesez egiten zuen. Anabaza zan, beraz, garaia horretakoa, Gontz garaia. Zeren, Gontz garaia ilustrazioa da eta tokian tokiko ilustrazioaren garapena. Ez da, beraz, esanen diguten bezala, buruz, argia eta ilunaren arteko borroka, arrunkeriaren aurrean berarizkoaren baliostatzea baizik. Orduan, herrien ekoizpena ikerketa garaia da. Napoleonen eraginez Europa osora zabalduko dara. Garai honetan dauzkagu, adibidez, hemen ibilitako linguistak, bai Humboldt eta bai ingurukoek, aztertzen herri kulturak, herri hizkerak, hori da baliostatzen dana. Askatasunaren garaia baita eta materialismoaren kontrakoa. Orduan, hori zertan ikusten dugu? Ikusten dugu idazki batzuetan, hor sortzen da genero berri bat, dala? Eleberria. Stendhal sindromeari bidea emateko, ezakitak izuen Stendhal sindromea zer den. Stendhal sindromea da, nolabait, estetik, deitzen diote baita ere, bidaiariaren sindromea. Hau da, bidaiatu egiten dezunean eta ikusten dezu gauza izugarri berria, izugarri polita, eta orain arte ezagutzen ez zenuna, nolabaiteko zorabioa, eta hori da Stendhal sindromea. Nola besteren ganatu hori, nola transmititu hori. Literaturan sartuko dira nobelak, hau da, roman, frantsesez oraindik erabiltzen dute hori. Baina, iraberean sortzen da, musika nazionala romantikoa, Beethoven, Paganini, ezakitzer, dazkazuten guztia, margolaritza argi iluna, eta hor goia da referentzi nagusia, baina Gros, Delacroix, Verne, Proudhon, eta gure artean Barrueta edo Lekuna, bizkat beranduagoak baldin badira, berantiarrakoak. Mende luzearen oinarria da. Osgoan historialariak bereizi egiten zuen. Mende luzea, hori izan, 19. mendea, eta mende motza, 20. mendea. Nolabait, mende luzea iristen da 1917 bitarten, hau da, Sovieten irautza bitarten. Eta mende laburra, mende motza, 20. mendea izan gintzake, 1917tik 1889 bitarten, hau da, Berlingo Harresia, hori bitarten. Mende luzea da Gontz garaiko hori, eta ismoen abiapuntua, erromantizismoa, errealismoa, naturalismoa, simbolismoa, eta bat. Orduan, intelektualek hartzen dute papera, lehen aldiz, eta alfabetatzen eta zen goraka dijoazte, dena frantsesaren bide zabaltzen da, progresoaren ideiapean. Estatuak bultzatu behar du progresoa. Eta hortarako estatuak, nazioak estatu behar du, hori da Herderren planteamendua, gizateriaren filosofiaren historian, nazioak estatu behar du. Orduan, enziklopedistek hasiko dira hasi ziren planteatzen bere garaitik, zubirautza berri bat, herri zubirautza behar dela
subiranoaren partez. Hau da, erregeak ez direla behar, nazioa dela soberanoa. Eta hor onziren baita ere, referentziaz berdinak, esan dudan bezala, totalitarioagoak eta gero anizkortasuna aldekoak. Holbatz, adibidez, anizkortasun aldekoa zen. Anabasa horretan, giza eskubide oinarria sortzen da. Pentsa ezazue, guk guain esaten dugu jendartea gizartearen partez, baina jendea da gentillak. Zuzen gentille zuzen bidea zen. Jendeak gentillak ziren. Hau da, atzerretarrak, kanpotarrak. Baina momentu honetan, eta gero ikusiko dugu, momentu honetan hasten da kanpotarrei buruz hizketan. Rousseauk erabiltzen du kanpotarraren edo metafora. Eta metafora bezala erabiltzen dute hauek guztiak erakusteko zer izan behar den herritarra edo zituaian edo zibilizatua. Hain zuzen ere, atzerritarra edo salbaia edo basatia izango ez da. Herria nazot bihurtzearen ondorioz, gerra denon afera bilakatzen da. Eta Napoleon gudara jungo da nazioaren izenean progresua zabaltzeko. Hor badago debate handi bat, Robespierre eta Dantonen artean garai hartan, justo Napoleonen aurretik, 1793ko konstituzioen eztabaidan. Eta konstituzio eztabaida hortan, esan inoiz ere indarrean jarri konstituzio hori, baina abia puntua zen erresistentziaren eskubidea. Hau da, eskubidea zen oinarria konstituziorako, konstituzio berrirako, iraultzarako, eta horrek zekarren berez erresistentziaren eskubidea. Baina eskubidea zuzenbide bihurtu zen. Eta orduan, zer ekarri zituen? Ekarri zituen halako joera totalitarioak leheno salatu ditudanak. Askatasuna, berdintasuna eta hori guztia betekizuna bihurtuko da. Hau da, jendeak aske izan behar zuen derrigorrez. Eta hortarako Robespierre, Saint-Just eta gainekoek egin zuten terrorea zabaldu, hau da, terrorismoaren sorrera dago estatuaren violentziaren erabilera. Hemen dago terrorismoa. Terrorismoa estatu erena da. Orduan, nun dago funtsezko aldaketa hori? Eskubidea zuzenbidea bihurtzen denean. Hor sortzen da filosofia politiko berri bat eta honekin bat zabaldu egiten da erlijioz kanpoko beste erlijio berri bat. Estatuaren erlijioa. Hori kantiarra da. Gutat bat botako dut. Nietzschek esaten zuen jangoikoa hil zutela, baina jangoikoa nork hil zuen. Kantek hil zuen jangoikoa. Eta Kanten handik aurrera eta ikuspegi iraultzaile horrekin sortzen da beste denontzat berdina izan behar den moral bat, moral universal bat. Eta gaina derrigorrezkoa. Beraz, totalitarioa. Eta nola zabalduko da hori? Zabalduko da lehen aipatutako giltzapenezko erakunde hauen bidez. Alegia, eskolaren bidez, armadaren bidez. Eskola, hasiko da funtzionatzen armada bezala, edo lantegia bezala, edo manikomio, edo eroitza bezala. Orduan, kultur zibila estatuak gizarteratzen du nazio hezkuntzaren eta administrazioaren bidez. Eta horretarako, hizkuntza jakin bat eta kultura jakin bat hautatuko du. Alegia, Frantzian ez dute onartuko okzitaniera, edo bretoiera, edo ez, hartuko dute Ile-de-Francen inguruko lehen aurreko lan doil zana, frantzesa, ez?
Eta Erresuma Batuan ez dute hautatuko galesa edo eskozesa, ez hautatuko dute ingelesa. Orduan, denen onerako eta denek batera bizi ahal izateko, denek berdin pentsatzeko, denek moral berdina eduki ahal izateko, eskolak gizarteratu egingo du hori. Orduan, nola? Hezkuntzak hizkuntza jakin batean. Hortarako kurrikulunaren egokitzapenak prestatuko ditu eta gizartea trinkotzeko eta zentzuko jakinak lehentzi ahal izateko. Beraz, horrela, hobetziz, nazioa eraikiko dute. Horrela, eraikizun Frantziak eta ni bezain ondo dakizue, nik ekarri izuete referentzia honen etzat interesgarria baita. Hau da, el currículo elemental como Código Nacional de Comunicación. Zeri buruz da artikulu hau? Israeli buruz. Hau da, hau judua da. Eta planteatzen du nola eraiki egin izan dute Israel kurrikulun jakin baten bidez. Hezkuntza jakin baten bidez eta hizkuntza jakin baten bidez. Baina horren oinarria dago Napoleonen ondorengo kode zibilan eta Goltz garaian. Orduan, erlijioaren partez zuzenbide estatua agintzen hasi zen. Arauaren nagusitasunak kontrola, hierarkia eta sumizioa ekarri zuen. Orduan, hasiera batean, erresistentziaren eskubidea zana, zuzenbidea bihurtuta, legearen imperioa izan zen, Napoleonen gerraren aitzakia. Napoleonen kode zabaltzea, hau da, kode zibil berria, Napoleon kodea zabaltzea izan zen gerraren funtza eta harren garaipena. Orduan, politika hasiera batean, iraultzaileen garaian, beraz, Frantziako haustura etena sortatzen denean, politika zuzenbideen gainean bazegoen ere, momentu honetan, dala momentu historiko bat, beraz, Goltz garaia, zuzenbidea politikari gaiendu zitzaion. Zuzenbidea zertako, hain zuzen ere, gizarte ezberdintasunak estaltzen zituen berdintasun juridiko bat. Horrek irabazi zuen. Eta beraz, hortikan aurrera daukagu, zuzenbidearen estatua, ez eskubideen estatua. Zertan oinarrituta? Napoleon kodioa. Hori asmakizun bada, hain zuzen ere, politika gainditzeko. Eta gaurko estatuak garai horretako emaitzak dira. Orduan, konkistaren ideologia orduan hasi zen esanahi moderno zabaltzen. Besteen hobebeharrez, hau da, besteak zibilizatzeko. Basati buruz, Rusok hitz egiten du, idazten du, horda kasue, Dijongo diskursoa, biak bi diskurso dira, edo beste batzuk, edo Diderotek ere idazten du, Basati buruz, baina ez dira Montaigne edo Ronsard bezalakoak. Montaigne edo Ronsard horiek idazten dute Basati buruz, baina modu etnografikoa nahi baldin badezle, edo antropologikoa nahi baldin badezle. Ez hauek egiten dute haien referentzia kontra jartzeko zibilizatuari. Orduan, Basatia ibiltaria baldin bada eta jabego pribaturik ez baldin bada du onartzen, zibilizatuak izango da sedentarioa eta jabego pribatuan oinarrituko da. Orduan, Basati ez hitz egiten da gizaki berriaz hausnarketa egiteko. Eta azkenean, konkista justifikatzen. Orduan, segitzen dugu Goyarekin, baina gurera bueltatua, gurean behintzat borroka honetan guztietan bi jarrera zabaldu ziren. Bata izan zen, imperialismoen birmoldaketarako ondorio politiko egokitutakoak, eta hori daukagu Bizkaia naiz Nafarroako gobernu napoleonikoak eta Garat alternatiba, oso interesgarriak, eta gero kolaboak, Ortuño, Agirre, Urbina, Zubia, Mazarredo eta horiek zirela, azkenean Napoleonen hildokoak eta gero, noski, berezko independenzialeko ekimen batzuk, matxino armatuak, Zumarrakarregi, Jauregi, gero, Feliz Gizonen predikoak, Uribarri izan zitekeen Porto Sabiniano bat, Mogel, Astarloa,
Franziskotarrak, curiosamente Franziskotarrak zeuden, ez dakit Dubrovnik ezagutzen duzuen, Dubrovniken dagoen farmazia Franziskotarrena da, eta Bilboko konbentua bezala izango litzake garai hartan, hau da, Dubrovniken eta Bilbon Franziskotarrak zeuden, eta biek bertako jendeari laguntza bideratzen eta bertako hizkuntzari kasu eginez. Goya erabiliret. Goyak esan zuen espainolez, el sueño de la razón crea monstruos. Horrekin esan nahi zuen, bere garaia. Arrazoia lotan dagoenean, izugarrizko monstrokeriak egiten dira. Baina egun alderantziz uler genezake. Hau da, arrazoiaren ametsak, el sueño de la razón, monstruak sortu ditu. Eta monstruak dira, zuzenbideztatua, el sueño de Europa, nazismoa eta horrek guztiak. Beraz, historian, ez dugu Michel Foucaultek esan zuen, dans l'histoire, nous ne devons trouver pas la vérité de l'histoire. Nous devons faire la recherche sur l'histoire de la vérité. C'est ça. Merci. Biografia nahi badin badezue, Blom oso polita da liburu hori, gente peligrosa, baina hori bideroti buruz eta hango pensamendu buruz, euskeraz badaukagu ere desente, hor artean daukagu Iñaki Gainak ateatako liburuzka euskeraz oso praktiko eta oso ondo dagoena, eta hain zuzen ere, hemen AJak bat ere maite ez duena, ikusi dugun bezala kritikatu egiten du idazlea eta bere ekarpena. Ez nizuen beraz anekdotari kontatu nahi, ez nizkizuen historia kontatu nahi, aldarrikatu nahi nun historio ezberdinen beharra historia egin ahal izateko. Hau da, errelato handien garaia erori izan aspaldi, eta historia lokaletik tokian tokiko historien arabera hasi gara historia eta errelato berriak egiten, hori da bidea, baina ez da aski. Jakinin behar dugu, beti ere onartzen beste teoriak ere badaudela, eta hori da hain zuzen ere historian limitatua izatea. Zer gertatzen da, gure oposizio politikoak ikusi dugun bezala, hori ere ez dakila. Eta hori da, liburuan azaltzen diren funtsezko ardatzak, gero bukaeran badaude referentzi aplikatu hau batzuk. Hau da, azken kapituloa da independentziari buruz eta zergatik naizen independentista eta zergatik momentu honetan independentzia aldarrikatzen da. Baina hori liburu da. Berandu da, merkatuak egon zaete, baina nire badezue zerbait komentatzea, aukera izango dugu hitz egiteko pixkat, baten batek nahi izan ezkera. Historiadore gipuzkoaren erakunde hori nola dago eratuta edo zintzu dira horretan? Daude UPV-ko batzuk, beste batzuk instituto ezberdinetan daude eta hola, baina ez dira bereziki ikerketetan oso ezagunak izan, eta egun gainera nik esango nuke historia ez dela, adibidez nik egin dudana eta ikertu dudana izan da kulturen historia, nolabait, ez? Paso sateletek egiten zuen, ez? Kulturen historia, edo ideien historia, ez? Nik fakultatean lan egiten dut hezkuntzaren historia. Egun, historia ulertzeko ezin da ulertu bakarrikan edo gerraren arabera, edo nola esango nukenik, edo ezakit, historia dinastikoa, edo egiten da
eguneroko jende arruntaren historia, egiten da emakumeen historia, egiten da literaturaren historia, hezkuntzaren historia, orduan behar dira nolabait tesela ezberdinak egin ahal izateko halako adreilu bezala, halako zea bat, ez? Orduan hauek, nik uste erabili dutela sozialistek, mozio horretan azaltzen da, baina, karo, sozialistek ere erabiltzen duten erreferenzi historikoa erabat gaindituta dago hori guztietik, eta Álvarez Juncoen artikulu horretan guzti nabarmena da. Beraiek ere, Espainian ere egun historialariek ez dute egun defendatzen independentzia gerra zegoenik. Hemen planteatu izan denean, bere garaian, direnak eta ez direnak entzun behar izan ziren. Ezke hori, ni atzo nengoen Zaragozan, eta Zaragozan zegoen, el Paseo de la Independencia, la plaza de los sitios de Zaragoza, la Puerta del Carmen, nun, suposatzen da, Agustina de Aragón, egon zaba, por cierto, Agustina de Aragón, que no era de Aragón, que era catalana, baina, bueno, hori ere astu intzaile, baina, egun ez luke inork defendatuko historiatik, edo historiaren epistemologiatik, hauek esaten dutena, esaten dute zertako, desprestigiatzeko, baina ez dute bate funtzik. Donosti zutan egiten den lana da bersio bat lantzera, zilegizkoa eta funtsezkoa gainera. Hori ukatu nahi duena da totalitario gutza. Eta modernitatean eredatu dugun ilustraziotik funtzean halako bersio gaizto bat da totalitarismoa. Markatu txapagatik, baina honek, bai. Napoleonen kode hori, garai hartan foru bat etorri zeuden, merezi gara mendean eta borrokak eta bide kontatu diguten eta zer ikusi doka foruak eta Napoleonen inposatu da? Napoleonen kodigoa funtzioan da elizari aurre egitea, beraz, berreskuratu egiten ditu, adibidez ezkontzak, adibidez dibortzioa eta eskubidea saltzen da dibortziorako, eta nolabait berdintasuna jartzen du oinarritzat. Orduan, apurtu egiten da aristokraziarekin, apurtu egiten da elizarekin, apurtu egiten da eta da oinarria egungo gizarte demokratikorako. Zein da problema? Guk euskeraz esaten duguna berdindu, ez berdinduak egun zer den, dena berdintzen denean, terreno bat, ez? Orduan, haiek ezin dute ikusi diferentzia, ez? Eta diferentzia batzuk privilegiotzat jotzen dituzte. Eta orduan hor, garai hartan, halako diskusio handiak egon ziren adibidez, egile eskubidean inguruan. Esaten zuten privilegioak zirela. Egileek ez zuten eskubiderik eduki behar. Hori, herriarenak zirela. Orduan, liderot, alzatu zen, orduko asambleadan azaldu zen diputatu baten kontra hori defendatzen zuen. Edo horrek apurtu egin zuen, adibidez, harremana Girondinokin eta apurtu egin zuen harremana funtzean ezberdinak ziren guztiekin, bretoiekin, euskaldunekin, alsaziakoekin eta albazekin. Frantzestu behar izan zituzten denak berdinak behar zirelako. Hortik sortzen da jakobinismoaren degenerazioa. Eta ikusten da kode horretan. Baina, ekarri dizun funtsezko aldaketa bat, hau da, berdintasun hori da. Gizarte estamentalarekin bukatu. Eta orduan, foroekin, zuk esaten dezuna, lotura, beraientzat foroak ziren privilegioak. Ez zituzten aldatzen. Eta garatekin egin nahi izan bazuten halako akordio bat, eta Napoleonek planteatu baldin bazun bere garaian herbereak bezala, hau da, Holanda berri bat egitea hemen, Euskal Herrian, eta hor biliburu polita daudeak Imanol Molinagak idatzitakoak txertoan, alternatiba garat eta zeak, hori izan zen ez foruen defentzarako, hori izan zen egiteko momentu politiko jakin batean halako estatu nolabait gotor bat Frantziako hegoaldeari eusteko eta babesteko.
Egia da, planteamendu horretan, adibidez, hizkuntzari buruz eta zeari buruz, onarpen eta planteamendu moderno batzuk zeuden. Eta bide batez, esan dezagun, hemen frantsesak egon zirenean 3 urtetan prensa elebiduna atera zen, eta hezkuntza mailan ere, euskararen erabilera planteatu izan zen. Baina, ze puntutaraino hori izan nolabaiteko hurbilpen taktiko bat, hori batek daki. Bere planteamendu funtzioan zen, berdintasuna. Hizkuntzetan ziren frantsesa, euskara eta espainola. Hemen, Gipuzkoan eta Bilbon. Egiten zituzten afitxa guztiak bi hizkuntzetan ziren. Horko badago inkesta soziolinguistiko bat, garai hortakoa. Eta, esaten zuen adibidez Gipuzkoan, ia 80% euskalduna zela. Eta 80% horretatik ia 80% izango zen elebakarra. Normala zen, afitxa euskeraz izatea, alegia. Segurazki izango zen taktizismoengatik, ez bere planteamendu soziolinguistikoengatik. Jesus? Bai, hor kontrajartzen direla ematen, ni liburua irakurri dut, eta hor kontrajartzen direla bi konzeptu eta beti hemen etengabe aipatzen dira. Eta gaur egun beste arlo batzuetan ere bai, romantizismoa eta ilustrazioa eta liburuan esaten duzu momentu batean, romantizismoa dela Alemaniako ilustrazioa, ez da? Bistan da. Orduan, badirudi biak bide diferenteak jarraitu dituztela. Ilustrazioa Frantzian, iritsi da, estatua hartu eta estatuarekin nazioa bihurtzea, ez da? Eta aldiz Alemanian herriak bultzatzea, eta guk gaur, gauza berarekin ez algera aurkitzen, gaurko realitatean ez zaigu esaten romantikoa berdin nizista edo ez dakit folklorista edo horrela, eta ilustratua zibilizazioaren aldekoa eta horrela. Hori nola... Hori betikoa da, nazionalismo ikertzen dituztenen artean referentzi oso ohikoa da. Etnizistak dira, bide alemandarretik dijoaztenak, eta nolabait herritarren edo situaian edo bide frantsesetik dijoaztenak dira nazionalismo zibikoa. Nazionalismo zibikoa frantsesa, nazionalismo etnikoa alemandarra ez. Hori teoria bada, ni ez nago horrekin bat, baina oso erabilia izaten da ez. Eta segurazki etorreko da itzulpen gaizto batengatik ez. Eta da Bolstein ez, hau da, herriaren espiritua esaten dana, Ortega y Gassetek eta Frantzian eta gainekoek itzuli dute arraza bezala. Eta bata, alemana da, ustez, razista, eta bestea da zibikoa, ziudadana. Hortarako daude, Jose Azurmendien lan guztiak, batipat azkena, Renanenei buruz egindakoa, hildotatik gani joa, frogatzeko hori ez dala hola, ez? Adibidez, Renanek idatzi behar izan zuen nazionalismoari buruz planteamendu zibikoa zegoela, hau da, borontatea zegoela, hau da, boskatu beharra zegoela, zeren aurretik beraiek erabilitako teoriak ja etzun balio. Hau da, beren teoria zen, frantsesez hitz egiten zen dena Frantziakoa behar zula. Frantziak hartu behar zula. Horregatik hartzen dute Niza, hartzen dute Saboia, hartzen dute zeak. Eta, klaro, Alsaziarekin horrek ez du balio, zen Alsazian alemanez hitz egiten dute. Alsazieraz, baina Alsaziera da lehen hizkuntz germaniko bat ez. Orduan esate dute, ez, hor egin behar dara da boskatu. Eta orduan bidea da zibikoa, eta ez etnikoa. Alemanek ez zuten erabiltzen inoiz planteamendu hori, hau da, Alemanez hitz egiten den tokia Alemania da,
Esaten zuten kultura alemanekoa, ez bakarrik hizkuntza. Eta bere planteamendu Alsaziari buruz etzan alemanez hitz egiten delako Alemania da, baizik eta militarki dena laua da, eta orduan bere borroka guztietan berea juten ziren alde batetik bestera, mugatik mugara, Alsazia barna. Orduan, batzuek eta besteek nahi zuten Alsazia, baina ez hizkuntzagatik edo demokraziagatik, besteko edo Frantzia edo Alemania, kitxo. Bueno, hori Joseko esplikatzen du. Bueno, pixkate aitozenari lotik eta 1912ko konstituzioa dala Galiziakoa, eta gero baita Baionakoa eta... Baionako horrekoa da. Bai, ez 1912. De facto, Espainiako lehenengo konstituzioa da Baionakoa. Ez bueno, hori da. Hori da. Orduan, bueno, kontzeptu egin guztiak, orain aipatzen dituzunak eta gero baita ere foruen zuzenbideari lotuta eta gero baita ere orain situaian alde batetik eta gero Germaniarrek aipatzen duten herriaren kontzeptua edo nola tokatzen duzu horiek Kadizen nola tratatzen dira edo zer egin dauka horiek Kadizko konstituzioa edo nolakoa da Kadizko konstituzioa? Kadizko konstituzioa da, bueno, hemendikan ordezkari jun zirenak, bueno, hor ikusita dago zeintzuk izan ziren, baina planteamendua da, babestea bide legitimista bat, eta azkenean absolutista bat. Kadizko konstituzioa, konstituzio gero bihurtzen da Fernando Zazpigarrena bihurtzen da horrela, halako errege absoluto bat aukerak ditulako, antxe, konstituzio horretan. Horrez da, hala ere, hor hitz egiten da Espainiak pluralean. Una constitución de las Españas, no de una España. Izan zitekeen, nolabait imperio austrohungaroen bezala, onartzea que hay distintas Españas. Gero eta nazionalago, gero eta zurrunago bihurtuz izan ez. Edan zuen Napoleonek ateatako kode horretatik edan zuen zer hartu zuen Frantziako irautzatik? Zer hartu zuen? Konstituzio horrek. Kodi napoleonikoa, berdintasunarena. Bai, hori da garaipena. Harrigarriena da, Eusko Alderdi Jeltzaleak bat egitea PP-ekin eta PSOE-ekin horretan. Azkenean ari dira defenditzen berdintasun hori, kamutza dena, eta gaiztoa dena. Enteratu nintzenean dura, hilabete pare bat edo idezir muzio eta zartzen ditula donostia sutan, nire erabat harrituta horretu nintzen. Nire partai dena izten ez eta ditu. Zer garrantzile ematen zaire, du asko harrituta horretan ginen, edo gauza egin den horako gauza bat. Eta gero Iñaki gaina itzaldi batean, Santelman, esan zuen datu bat, manipulazio historikoan egiten dagoen, uste ikusi dut. Junda. Eta esan zuen Wikipedian, eta gaur egon da asko erabiltzen da eta hori. Ikusi egiten duzu, jartzen duzu, Donostia 1913 eta hori. Eta batez ere Castaños Generala, eta dago artikula bat benikera, eta kanpoko referentzia gai bidez niato sartu nintzen, manipulazio historikoa egin. Eta kanpoko referentzia gunda berrogetan da. Eta nesatzen ez da bidez Sabino Arana, euskera. Eta Sabino Arana, Alemania lego guztietan, Sabino Arana dozka egun kanpoko referentzia bakarrik. Dona esaten duzu, Wikipedia euskeraz, gaur egun, blog bat hauek, bigarren buru sartu egin dira eta hori, eta Wikipedia euskerazen Castaños Generala da eguneko 50 importanteagoa Sabino Arana bat. Eta hori ez da, ni arretuta hori da, hau, nola, hipotesi berri bat egiten da, lekuko eta hori, eta bapaten da unibertsitateko jendea eta hori sartu egiten dena,
eta eduki pila bat sartu egiten duena, kriston ordu pila sartzen duena, uste horra emateko. Hori da gaur egun daukagun unibertsitatearen arreflejoa edo hori. Hemen daukago bat Wikipedia honen ezagutzen duena. Bat ingelesez. Aurrekoan, nik zegoen zanun nizutzen nahaldiko hor, zea hori guz beste esatuko musean izan zen nolako etzaldi bat, eta hori euskarazko Wikipedian ez daukate sartzean bai, sartu nahi txike baina, ez nahi zegoten. Barrungo sistemak daude Wikipedian barruan, nonbait onartzeko testuak, zensuratzeko testuak, kentzeko testuak eta... Soy militarista egotegia ingelesezko. Ni badago hor eztabaida bat artikulu horretan, eta hori da zenbat denbora hartu nahi duzu. Hor pazientzia hartzeko eta zure zera defendatzeko, ezta? Basikoki nahiko Wellingtonek bibliografia izugarria dauka eta prestigioso handia Inglaterran, eta oso zaila dira posizio batzuk defendatzea. Hala ere, sartu ezakezu, sartu daiteke eta beti hartuko esaldi iaia kontra esankorrak bezala, bat bestearen munduan, bate jartzen du bezala eta beste batek beste bat jarri du. Gaia da, egun batzuk ni sartu dituen ingelesezko Wikipedian, baina external links egiten dena, hemengo ekitaldi batzuk emakumeen bortxaketaren kontra izan diranak hemen, eta masakrearen kontra edo, hola jarrita. Ingeleseko Wikipedia. Eta behin sartu eta onartu ezkero, nik ez, euskera alderantziz gerta daiteke, hau da, igual hori sartu duten nik ez dut ikusi. Baina, azkenean hori ere borroka eremu bada. Eta historia ere, bai. Baina, nik uste Donostia Zutanekoek frogatu dezutela herri ekimenen bidez, sortu daitekela horren aurrean, guarain memoriaren aldeko elkarte gehienek bezala, borroka duina egin daitekela, baina, claro, zergatik borroka, hain zuzen ere, modu injustuan idatzita eta jasota dago. Estatzen kontra jarri nahi dutela, batzuk jakitenak direnak, ez jakitenez kontrako zerbait, ez? Profesionaliaia, historialari profesionalek, hori daukate... Baina, esaten nuenean Foucaulten ikuspuntutik jakintzaren arkeologia indarra dagoela, hori da jakintza estratu batzuk baditu. Eta estratu horiek deitzen dira diskursoak. Baina diskurso horiek azkenean estrategiak dira. Estrategiak. Orduan, historian zer dago? Guda zelaian bezala estrategiak. Baina historian estrategia horiek deitzen zaizkie diskursoak edo hitz jarioak edo zerakoak. Hori zago ditzak. Baina historian diot ez bakarrekan gizakien historian, zientziaren historian, bai, Zetako bereian etako dena. Bereian, arkeologian, zer izan dut. Ez dute onartzen hor dauden datu asko. Nik nun ikusi